Arlo sentimentalian, Mikel, ilusionauta zauz? Ostras. Vale? Qué tensión, tu. Venga, ba. Hau jende gutxik daki, ene lagunek dakixe bakarri, baina dakit, goizeko 8etan junintzen etxera, ja eguna esan eta esan eban. Ostia. Ostra. Zer? Ona dago, Naiz eta kirolaritza esan, ez dut gizurrik esan behar, nire juergia eta lagunekin egotia eta kontzertua ikustia sako gustatzen gat. Ilarriko leioan gaita eta Doraemon. Destroy. Match podcasta. Kirolarien beste aldea. Basque Team Fundazioak babestutako saioa. Mikel Linazisolo. Zei itxura hartzen zatzu maion, Hombre, itxura Fruta pitimat, itxura elegantia, oso dana sanua, oso ondo, oso ondo. O lagunero gozaltzia ondo gongo esan. Ontxe prepara dute matxa, bison artean. Ze pentsatzu preparazioan protokolo berezi hori? Hombre, lana dauka, Ez dakit. Ni goizeko 7etan ez dakit hau dena itxeko nahiko ez nagongo nintzen, Animako zara tematxa probaiten? Hombre, proba inbiako, ez? Daukadanakin. Oso ezaugarri honek dako. Topa, Mikel? Probatzen? Venga. Honein, A ver. a ber ze zapore dakon. Ostra. Zer? Ona dago, Edari vegetala bebako. Bai, koko zapore bastante dauka, baina gero igertzen da, bai, hor, bueno, te o toke hori, ez? Lehenengo aldizia da, ezta? Holako gauza probaiten duzuena. Bai, oin modan dago, tematxa hau eta leku banetan ikusten da, baina... Match podcastera zatoz, tematxa Hombre, bat erabi, hemen eskaraziko zerbeza batean kolak eskenketan. Armosaute zatoz edo zela zatoz? Ba, ontxe gusto gozaldu dut. Goizian anaiakin junaiz sunrise edo ikustera hor badalaitzera, 6:30 igoa, eta gero kafia eta hartu onatorri baino lehena, baina ni normalian gozaltzen dut. Eta salia zara olako gauza egiteko? Goizian goiz jaiki euskisa ikusteko? Ba, Edo gaur izan da kasualia. Gaur kasualia izan da, ez pentsatzeko hemen jendia ni egunero juten izela hor goizea mendira, keba, sekula, baina bueno. Asko zainketan duzu zure alimentazioa, Mikel? Bai, egisa esan da, bai. Lehen, bueno, gaztea ban nintzenian, esebe. Danetik jaten eban, eta asko jaten eban, eta gaztea nintzenian haundi jarri nintzen nahiko askar. Baina oin egisa esan da, eskala ez dakit, eta kirol bat, azkenian pixuak, bueno, igertzen da, ez? Eta pare bat kilo gehiago ekitzia, egisa esan da igertzen da. Kontau doztai, oso frikisa zarela alimentazioakin, eta guztait esatzuela ondo jatea, eta gainera badakotzu horren inguruko proiektutxo bat, ez da? Egisa esan da, beti ni gustau jatazko sukaldatzia, eta batzez be jatia. Jatia sukaldatzia baino gehiago, Baina hori, klaseko beste friki batekin, bere aitza oso sukaldaritxa da, eta restaurante badauke, eta tontuan ahitzen nola, hasi ginen Instagram kontu batekin, eta hasieran igautzen ginen entrenamentuko gauzak, eta gero ze jaten ginen, bai. Eta hoin, egisa esan da lagunen arteko gauza bada, eta hola jertze batzuk, eta tontuan ahiltzeko, ez dauzko gisa jarraitzailerik, eta ez da eze, baina horre egotzen dugu gure reviewak, eta gustatzen jaun lekuak, eta holako gauza. Kritiko gastronomiko bat zara, ez da? Frikizia, baina kritiko gastronomiko. Keba, ez dauko bidea, ipez. Gu juten gazen lekutara egotzen dugu argazki pare bat, eta jartzen dugu orse-ose, eta jazta, baina... Bueno, jentieri esan ingo xau, ez da? Hau nun jarraitu alda? Mikelen alderdi berezi hau, aurpegi berezi hau. Dok paladar ez deitzen da Instagrama, nire perfilan eta jarritxa daukat, Baina bai, osea, lehen betian nik esan dut, Espanean igual medikuntza ditzen, sukaldaritza ikastia asko gustauko jatela. Ez pentsau elkarrizketa eroso batera etorri zarenik, eta hemen dana izango gala janaz berbaitea, zure bizitza, zure kiroli bilbidea, hemen momentu batzu behango diapitimate kompleju hauak, eta hortako preparau igara. Arlo sentimentalian, Mikel, ilusionauta zauz? Bai, ontxe momentuan justo, bai. Bueno, ez dakit, zu jun galdetzen. Maite minduta? Bai, nik uste ez. Bai. Oso posik nago, azkenengo, hilabetetatik, isa urtetxo bat, baina bai, oso gustora nago, eta hori nago, momentu baten, neskia eukitzia, ez dakit, oso posik nago, eta
momentu baten nago nik uste. Bai. Match hitza ipaketa modatzut? Oin burura etorrizatzen lehenengo gauzia zer da? Tinderra. Ez dakit, azkenean hori erlazionatzen dozu, ez? Mitiko match de Tinder, baina... Bueno, bazuken muntzatzu zarreria gure eguneko lehenengo jokuari. Venga, bialduko zut proposamen batzuk, eta zeuk esan bihoztazu pertsona horrekin match ingo zeben bai, edo ez, eta zergatik. Goiaz, lio bat opaitera, edo harreman bat opaitera. Ostras. Vale? Qué tensión, tu. Venga, ba. Hombre, Aini. Ainize Belar. 19 urte, eskalatzaia. Bueno, hau zure... Hau nere, bai, jode. A ver, esan gone banoin, ze azkenian Ainize oindala asko zagutzen dut txiki oso gaztia zenetik, ez? Eta oin ja, danokin nausixauak, eta nire bai, eta bere bai, baina ez dakit, ikusten jat, txikitatik ezagutu dotenez, ez, askoz gehiago, lagun, eskala munduko laguna bezala ikusten jat, mazke, ez dakit, lio bat bezala, ez dakit. Baina, haini makina total, Lur Errekondo, aurkezle eta kirolarisa. 26 kilometrotara. Zer, Lur Errekondokin match bai edo ez? Ez dut ezagutzen egisa esan da, Bueno, baina bila zabit, Mikel. Bila nabi. Hemen gabit jokuan eta hau agertu zatu. Bueno, izan liteke, takit. Neri, a ver, alko notan emon match, ez dakit. Like emungo xau eta gero Venga. ikusiko gelditu edo ez. Like. Edo berbetan hasi, ez? Vale, hori da. Eta bese esaten damen, eta baina da. Kirolaritza izatia, eta daukan luk horrek urtzatu bat. Oso ondo. Venga. Arri jarrotzaia, indarreukiko da, eta... Ondo. Oso ondo. Bai. Venga, lehenengo jokua gaindituta, Mikel. Hemen normalen izango litzaken ni saioko aurkezle moduan pilimat aurkezten astera, hor nortan gurera etorri dan gonbidatua, baina ez da gura hola planteaiterik, gaurko sola saldi hau. Bi lagunen arteko edo bi pertsona arteko konversazio bada, eta gaur Mikel Indazizoro etorri da matxeko podcastera. Zela aurkeztuko zinen? Astu eskalatzaia zarela, astu kirolari profesionala zarela, Mikel Indazizoro pertsonia. Entzuten edo ikusten da bien horri, aurkeztu zaitez, Mikel. Ja, nik esango neban, Mikel pertsona, ez dakit, oso alaia, xelebria, asko gustatzen jat lagunekin egotia, ez dakit zela definituko nintzen, baina, gustatzen jat gauzak nahiko, organizatuta erubatia, eta hori pixkat frikixa bai, baina ez dakit, bere gertuko lagunekin, familixakin eta ingurukoekin asko disfrutatzen dut eta ez dakit, esango neban oso etxeko jana izela. Nik dago sentsazioa, Mikel, zure aurpegisa ikusiotela ume bat zinenetik. Hemen komunikabideetan da irakurriotelako, asko destakadozulako txikitatik, baina aur hori, Mikel aur hori zelakoa zan? Naiz itxa akordatzen bez, ez? Formala o kriston trastada egiten zen, Mikel? Egisa esan da nahiko formala izan naiz txikitatik. Seguro? Bai. Etxian, beti da nik esan dozte nintzen, etxera altzen nintzen, eta behin etxeko lanak itxen nitxun, eta gero ja familixakin afaldu, lasai, o lo que sea, baina inoz ez naiz izan. Gero lagunekin irtetzen ginenian, itxen ginen gure trastadak, eta gure, gaiztokerixak, ez? Baina normalian nahiko lasaixa izan naiz, eta nahiko formaltxoa gisa izan da. Tortuleke trastada horretxakon bat. Venga, inor estabilen zuten. Ostra, behin ginen bat oso pixka kabroiak izan ginen, baina, itxen ginen saltua bizikletakin ikastolan, eta lagun batei tabla bat zeukagun, saltua itxeko, eta lagun batei tuntuan itxeko, eta bat tocar un poco las pelotillas, tablia gaizki jarri ginen, eta dale, eta pintxeban salto, eta tablia jauzi izan, eta una castaña de la dulcia, baina, eta kitolakuak, edo zer. Oin grazia egin dugu baina. Momentuan, berai seguro esotzala grazia ekin, baina azkenean gaztetxoa zanian, ez tozu pentsatzen, eta, baina, ez dakit. Gente askok eskalatza moguan esakote zaitu. Zure perfil publikoa hori dalako. Beste gauzatzen artean, baina bereziki hori. Baina zela letxe azten da. Bergarar gazte bat, eskaladan, zure herrixan, futbola, saskibaloia, pelota moduko kirol injartsuak eta tradizionalak gakotzen dien.
Ja, bueno, pixka kasualidades, Egisa da, izan naizela pixka rarito hori zegoena futbolian eta saskibaloian apuntauta, eta txikitati nire gurasoa mendixan ibili die eta batez beskiatzen. Eta, bueno, nire nahiakin eta gurasuekin txikitatik ez dakit 3 urtekin egaz eginen eskiatzen, eta nire nahian entrenadore bat, Arkaiz Jurrita daukaizena, eta bera hor maiztigikoa da, baina, bueno, indala 1000 urte jakan bizi dela, eta oso laguna zan, eta bera, alpinismoa munduan eta oso sartuta dago, eta, eskitik, ezagutu ginen pixkat, bere, arkaitzen bitarte esan eskaladia, eta poliki-poliki gero juntau ginen hemen joxean mulasekin, bera bergarakoa da, baina arrasaten bizi da, eta, Debagoienako eskalada kluba zeukan, eta, Mikel, etorri egunen baten probatzera, eta hola, hasi nintzen ona arrasatera etortzen, aste arte eta ostegunetan, inglesa juten nintzen bezala, eskalada. Eta poliki, mundutxo hau ezagutzen jo nintzen, eta asko gustau jaten. Oso gaztia zara, 24 urte bakarrik dakotzu, baina ja elitian zauz, eskaladan. Zela egin da olako bidea? Sekretuan ikuste dala, ez dakit, itxen dozuna pasiñoa ginitxia, oso mitikoa ematen dago, hori esatia, baina egisa da, gauza azkenian ordu asko sartzen ditugu, eskaladan ordu asko sartzen die, ez bakarrik, mendira juten zanean lagunekin, asteburutan oso politxa da, baina hor atzetik lan asko dago, rokodromoan sartuta ordu asko, juerga asko galtzen ditugu, gauza asko... Ke puta gara jortan juerga galtzea. Bueno, ondio gaztia zara, baina asko galtuko zeben, ez da? Bai, hori da, beste ez dakit, be aurpegi hori pixkat, kirola izena, eta, azkenean denpora asko etxetik kanpo, eta niri gustatzen jat, hori naiz eta kirolaritza esan, ez dut gizurrik esan behar, niri juergia eta lagunekin egotia eta kontzertua ikustia sako gustatzen jat. Baina askotan, beste prioridade batzuk dauzkau, eta egisa da, gero, etortzen aizen gutxitan, gehiago disfrutatzen dautela, ez daukaten ez asteburu juergia botatzeko aukeraik, etortzen aizenean tope disfrutatzen dut, eta baina hori, bidea, ez dakit, luzia da, eta kanpotik beti dana oso politxa ematen dau, Instagramian bebai, azkenian zeigotzen dau Instagramera, gauza politxenak, eta gauza kondo ea zenian, baina bidea luzia da, eta ez dakit, sakrifizio asko indou. Eta, hasi nintzen, pixkat Euskadiko txapelketetan, joxeanekin, oso motibauta eskalatzen txikitatik, asko gustatzen jaten, eta bergaratik irtetzen nintzenean, ikastolatik atzaletan araotzera juten ginen, eta ez da nire bigarren itxia izan da, ez? Eskalada azpitximatu urrundu gura dut, esan duten moan, pertsonia esetu gura dutelako, eta hemen askotan, bagabitz berbetan, ez? Elite mailako kirolarixak, eta askotan relazioan egin du eliteko kirolarixak formazioa gutxiko pertsonak, eta hor buru belarri handialako euran kirolera, eta ez du isuak itxi jen dago, edo alde batera izan dago ikasketa horrek. Mikel Linazizorok medikuntza ikasketak etara dau. Kirolari profesionala eta medikoa gainera. Zela da posiblea? Bixak ustartzia, karreria eta eskalada oso zaila da. Mantendu dut eskaladan nivel bat, baina ez da nik uste nire nivel, ez dakit, topia, ez? Ezkenian oso zaila da. Kompetitzen dugu jendiakin, hau igual ez da entzun nahi ginuna, baina nik uste oso zaila dela. Aldala ustartu, baina kirolian eskaladan batezbe, oso goi mailan egotia nahi bozu, inbia pixka eta posta oinbia da, eta, oin aposta dut, eta Bartzelona jo naiz bizitzera, ja karreria bukatuta bukatela, eta oso buru bela herri nago, eta nik uste, nivela pixkat hobetuko dala. Baina azkenian, bixak ustartzeko klabia da organizatzia, eta esan duguna lehen, itxen dozuna pasiñoak initxian, niri eskalatzia asko gustatzen jat, eta baina nire ametza txikitati bai medikoa izatia izan da. Orduan argi neukan medikuntza ikastian nahi nebala, eta medikuntza ikasi behar nebala, eta hor, eukine ban aukeria batxillerrua bukatzean, Bartzelona jutia, handagon zentro alto rendimentora, bizitzera, entrenatzera, baina zetzezan neban, ni medikuntza nahi neban ikasi, eta egunen baten medikoa izan. Nun ikusten zara, etorkizun baten medikuntzan, ze alortan?
Gisa esan da, niri, kirofano asko gustatzen jat, eta eskalakin erlazionatzeko pixkat, traumatologia itxia gustauko jaten. Hori, nire bizitzako amets potentiena alda izan, ez? Potentenetarikua. Ze, azkenean, trauman, eskalakin erlazionatutako patologia asko aldea ikusi, eskuetan, edo zer. Ahora, eskuak. Sekula estatik ikusi eskalatzaile baten eskuak. Ostia. Baina, estare oso... Baina, konparau, Hemen... eta ez dauke... Nien ez eskalatzailea, beste kirol batzu praktika egiten dut, baina... Eskalatzaileen eskuak dira, okerren dauzen gorputzeko atalak, eskuak edo eta... oinak. Bizak ez da? Bai, bihatzak azkenian katuak eruaten ditu, nik gutxienez lautaia txikixabak eruaten ditut, eta euskat... bihatzak pixkat kaioekin eta atzaskalat pixkat moria batzutan, ze paletan kontra asko jotenga, eta oso satarrak egisa esan da, ez tie gure puntu fuertienak, Zukin jozun bidia, nun izan da zaila bidia? Medikuntzako urtiak, karrerako urtiak, edo eskalatzaile moduan zoia zen urtiak? Bastakit, Nik uste goimaiako kirolaixa izatia gogorra badala. Ezkenian medikuntza, gustatzen bajatzu, ordua sartzia eta ikastia da. Eta niri gisa esan da suerte hori daukat, asko gustatzen jat ikasi dotena, eta gustore etxenean, orduan, azterket eta hilabetetan, pute hau tasare, hori argi dago. Eta gaupas asko inditxu, eta logu txindou, eta monster asko dan ditxu, eta kafe asko, baina azkenean ikasten dozuna gustatzen bajatzu, ez da izan hain gogorra. Eta gero goimaiako kirolaixa izatia nik uste... Saiaua, gogorraua, sakrifizio gehiago inbia da. Bai, gauza gehiago sakrifikau ia. Kirolaz berbaiten jarraituta, Mikel. Bai. Ze kirolari miresten dozu? Patxizo biaga, asko miresten dut. Bai. Bera, hemen gertukua da, ez? Ibarrekua da, eta bera heldudan lekura heltzeko indaben sakrifizio hori eta disiplina hori eta entrenamendu gogor horrek nik uste oso pertsona gutxi, aldiela, ez dakit kapaz izan, hori, hain gogor entrenatzeko, hain, elikadura bai oso zorrotzeru bateko, entrenamentua, ez dakit. Berak inditxun lokurak, nik uste oso jende gutxi inditxula, eta horregaitxik izan abera kapasa, munduko txapelduna izateo. Kirol konkretu batzutan, Mikel, sekulako dirutzak erueten daue poltzikora. Emun, zure iritzisa, gai honi buruz. Zu elitekoa zara, baina ez uste jente honen soldatetara gerturatu behitezarenik. Gerturatu bez. Ze iritziak otzu gai honen inguruan? A ber, niri ez dakit, batzutan rabia pixkat emate hau, ez? Eta beste batzutan pena, esate oso, makinak die, asko entrenatzen debe, eta baina ez dakit, azkenian batzutan ez da hain justua, nik uste dut, baina gero ondo pentsatzen dozunean esaten dozu, baina eske mugitzen daben, asko irabazten dago, baina jendiak eta egunerokotasunean asko kontsumitzen dugulako kirolori azkenian, ez? Eta horregatik irabazten deba inbeste. Zure soldatia kirolari moduan, pentsatzen dut, bai, nahiko basikoa da. Bai, nahiko basikoa, oso basikoa. Ontxe, ez dakit, bizitzeko nahikoa daukat, baina, ikusten dituzu beste kirol asko, ez dakit, aurreko urtean Espainiako txapelduna izan nintzen, 2008an, eta nik uste dut, ez dakit, beste kirol geixenetan, Espainiako txapeldunak, ni baino soldat asko sobiokiko dela, hori seguro. Gure ustez nun irabazi bezu bizitzan diru gehiago, eskalatzaile moduan edo mediko moduan? Hombre, espero mediko moduan gehiago irabaztia. Bai. Mediko moduan asko irabazten da, ez? Bai, ondo irabazten da. Eta karreria gogorra eta. Bai, karreria gogorra, eta gero lan baldintza bai, ontxe jaleo bastante dago guardiekin, eta seko kotizatzen da ben, zerkez. Eta nik uste medikuntzakin gehiago bengotela, eta ez ton nahi, eskala karreria, bastakit, urte batzuk, egongo nahi zoin, takit 3, 4, urrengo olimpiadak arte igual. Baina gero argi daukat ni mediko bezala nahi dutela inlan eta hortaz disfruta bai. Gaizak honan bai gainera etaraten hasita, zer da momentu honetan geixen prekupaiten dutzun gai potolua, zen daigun zatik mundua
Kristo bat ina dago, Larrialdi klimatiko dala, violentzia dala, migrazio dala, lan baldintzak diala, ez da bat ona. Zek prekupatzen datzen momentu ditan benetan? Egisa zan da, pixka burbuja baten bizina izoin, ez? Eskalatzen, Bartzelonan bizitzen, etxian ez dauka telebiztia, orduan ez ditut isa notiziak eta entzuten, eta Instagramian ikusten dutena, kontsumitzen duten gauzak ez tie, bape... Dana da politxa, dana da politxa, bai, eta ikusten dutena ez dauka horako... Baina gisa esan da, azkenian, ez dakit, niri preokupatzen dozta pixkat, dana, argi dago pobrezia eta aipatu dituzun gauza danak, jode, batei, ez dakit, preokupatzen dotzu, ez? Eta barruti, jode, normalian ez hortaz pentsatzen jartzen, baina pentsatzen dozunean, ez dakit, nire gutxienez, tripa barruan hor zehose mugitzen jat, eta baina azken alditxan asko goneiz pentsatzen bai, zela doian sare sozialetako mundu hau zela dagoen evoluzionatzen. Ez dakit, azkenengo urtetan honek hartuaen norantza hori ez jat bape gustatzen. Eta hori zu erabiltzaia zariela? Erabiltzaia... Eduki isak sortzen dozu, eta ibite zara. Bai. Joku horren parte zarela. Joku honen parte naiz. Ni naizen moduan, eta entzule eta ikusle asko dian moduan. Bai, ordu asko gentzen dozku telefonoak. Azkenean gare askotan preokupauta beste, ez dakit, beste dozeinek ze ikusten daben gure Instagramian o gure perfilan eta ez dugu baloria ematen gure ingurukuek, gure familia, gure lagunak, zelan da buskoun ondo zainduta daren, ondo gure erlazioa ondo doian bideratuta ematen jaun, ez dakit, daukan importantzia ematen jaun, no ez? Eta nik uste pixkat mundua oin alde hortatik buelta bat eman bia jaula, bakoitzak bere, ez dakit, bere barrutik, ez dakit, bere ideiei buelta batzuk eman, eta ikusi bakoitza zeitzen daben, baina nik batez be, ikusten dut, denpora gixegi pasatzen dugula telefonoakin, eta trenian mismamente, entrenatzera juteko itxagunero itxen dut ordu bat, eta askotan telefonoekin ordu guztia eta esaten dut, ez dut paisajia bezbeiratu. Eta baina azken alditxan, irakurtzen o lako gauzak itxen. Flipantia pentsatzea eta 4 urteko mutil batek reflexioa hoitea. Askotan demoni zaiten ditugu gaztiak, eta betu 4 urteko gazte batek, zer reflexioa inja momentu nintzen. Gero ez da gehiago patrozinadoriak eskatzen dozkue 1000 gauza. Instagramian, hilabetero igobiezu, ez dakitzen bat histori. Igobiezu, gure erropakin publikazio bat, eta etiketa, eta ez dakize, eta esposu itxen, deitzen. Tu, zoia, ziru aste zebeigo gabe, no seke. Eta patrozinadoriei gehiago importatzen jako, zenbat segidero dauzkasun, eta zeigotzen dozun Instagramera, zeitzen dozuna baino. Eske hori pasada bada. Kirolari izan bihurtu da produktu komertzial bat, ez da? Mikel Inazizoro produktu komertziala. Zenbat laitako, zenbat jarraitzaileako, eta bere kirolarlua bigarren maila baten. Patrozinadore asko, ez dakit, zenbat ordu entrenatzen dozun, ze plan daukasun, zure entrenadoriakin ze moduz, noiz daukasun txapelketa hau, ze lan preparatu behar, ez. Azte honetan, eukidoz, bidixo honek eukia, ez dakiz maldai. Eta dices, jodetu. Osea, nago, ez dakit, potruak lagatzen, entrenatzen hemen eta txapelketetan, eta azte bururo saiatzen mendira juten, eta gauzak itxen, eta azkenean horrek balio asko galdu da, kalidadeko eskaladak, eta asko hartu da viralizatzen dien, ez dakit, beste kontenido batzuk. Mikel, guazen ja blokeau zerraitea zure bidai fazeta horretaz berbaiteko. Vale. 24 urteak otzu, baina zangoneke mundu erdixa baino gehiago ja patea eudozula. Kontai da zuelako anekdota berezin bat, edo geixen markadotzun bidaia motzia, mesedez. Ostra, geixen markadoztan bidaia. 2018an, Argentinan egon nintzen behai hilabete bat, Joku Olimpiko juvenietan, eta, esperientzia izan zen, increíble, bila olimpikoa zeuan, zien olimpia batzu, baina gaztetxoekin, ez? Eta junginen horri hilabete bat Argentinara, eta nik eukineban suertia, eskalada sala bigarren egunian. Eta orduan egon nintzen gero beste hilabete dana, beste kirolarixekin, txapelketak ikusten. Oporretan, bai, gainera urteko askena zan, garrantzitsuena eta askena, orduan hori bukatu honean, hilabete bat, hori, beste kirolarixak ikusten, Buenos Aires inguruan juergan, conociendo boliches, oso ondo, esperientzia oso politxa izan zan,
eta ez dakit, azkenean hori dauka, eskalatziak hori dauka, leku asko ezagutzen ditugu, bai txapelketekin, eta bai arrokara irtetzen gazenian, oso bolitxa da. Oso ondo, Mikel, bagabit zure perfil kirolaritza, baina kirolaritik kanpo dauena bezauketan, eta oin ja beste ritmo aldaketa dute mutera goiaz, eta eskatuko zut oin entzumenan jolas bat ingo, bale? Bazen kaskua jartera, hor dakotzu kasko batzuk. Ostras, fijau bezume. Venga. Jarri kaskuak, Mikel, eta inguna beste jolas berezi bat, bale? Euskal repertorioko abesti mitiko batzuk jarriko zut, hasieria bakarrik, lehenengo 5-10 segunduak, eta inbiuna da, Asmau. Pasapalabra, pom. Hori, asmause kantudan, bai. Eta ero kantau inbiaku. Zatik oso ezaguna dira, bale? Vale. Venga, guazen lehenengoak egin. Ostra, que peligro. Tu abestia... Dragoi bola. Ai, ondo. Kantauko pitimat. Pua. Akordaiten gara? Ez neban eze ikusten, dragoi bolanik. Seguro? Bai, baina bueno, a ver. A ver, jarri zirati berez, a ver. Letra bakitzu, ez da? Seguro? Dragoi bola. Bazen lagunok, handez betea, dragoian bola bila. Ez? Cambio. Guazen bigarren baten zuten. Hombre, Doraemon. Hau bai. Venga, letra eta guzti. Goizetan egunon eta gauetan gabon, Ilarriko lehioan gaita eta Doraemon. Ondo, akordaiten gara, oso ondo. Hau bai, guztena. Venga, baina... Nostra, bihurra neukan, honekin. Joko bukatuta... Dragoi bolakin jendiak, me van a echar pitos, Matxaka enbiotzu, Matxaka enbiotzu. Venga, bizitzako bi momentu klabe eta zingu berba. Venga, perfecto. Zein izan da zure bizitzako momentu txarrena, Mikel? Nik uste argi daukatela, nire aitxajune hil zanean, 2015 ustot izan zala. Neuan gurasuekin, bakeira, nire anaian Espainiako txapelketa ikusten, zebera eskiatzen ibiltzen zen, eta oso zona esan be bai, Eta korratzen naiz, eta lehenengo manga justu irabazi lehenengo zoian, eta zan azkenengo probia, Espainiako txapelketa, eta ara junginen animatzera ez, bi gurasuak, eta ni. Eta justu anaia irten baino lehen hau, deitxuz oskuen, eta kitiak uste deitxuz ebala, eta hori nire itxajuna hilin zala, eta akordatzen naiz, momentu hori izan zala, oso gorra, eta gero bakeiratik buelta dana, kotxian, terrible. Naunkan erlazinua oso potentia zan, eta asko miresten eganik, eta egun bat bestela, gabian infarto bat, eta, gutxien ez eban sufridu ez, baina hori izan da argi eta garbi nire bizitzako momentuik gogorrean ikuste dut. Bai. Eta honena? Nik uste nire bizitzako 24 orduik onenak izan diela, baina dekaile. Ekainak 14 eukineban, karrerako graduazioa, eta ekainak 15 eukineban Espainiako txapelketa. Eta hasieran raiauta honintzen kauen ezin izango naiz jun graduazioa, no sé qué, ze Madrilen zan. Eta zan graduazioa, klasifikatoriak, Espainiako txapelketako klasifikatoriak ostegunian. Graduazioa ostiralian eta zapatu atzaldian finalak. Eta azkenean besan egan, ke hostias tu, karrera gana, ikasten, tope, ez dut disfruta bihar momentu hortaz. Eta aitxatorri zan, Madrilera, hartu zoztan ostegunian, ostiralian dano junginen graduazioa, nire gurasuak anaian eskia eta ni, eta ez dakit, graduazioko momentu hori oso espeziala izan zan, azkenean karreran lan asko indou eta familia bat sortu, hango kuadriakin, eta danok hain posik eta hain, ez dakit, hain lasai ez, eta ikustia, izan zen momentu oso guapo bat, bota ginen juergoi bat, eta, ez dakit, ze ordutan jungo nintzen, igual, hau jende gutxik dakien lagunek dakize bakarri, baina, dakit, goizeko 8 jun nintzen etxera, ja, eguna zan eta zan eban, ostia, atzalian finala daukat, 8 edo etxera, pare bat ordu loin, autobus hartu neban, eta autobusian lo Madrilera, eta heldu nintzen Madrilera,
medio de resaka hartu neban monster bat, isa berotu ez, eta pum, Espainiako txapelketako finala, eta kuadriakoak etorri ziren ikustera, eta ez daki ze gertau zan, presiño gabe, super posik ja horregotiagatik, eban pege oso hon bat, eta kizela irabazi neban. Eta momentu, azte bukaera hori, izan zen espektakular. Oso gustora da nago hemen zurekin berbetan, baina ja bukaeria momisa gaurko saio honi eta elkarrizketa honi, eta beste erronka berezi bat preparauko dutzut, oin arte joku pare bate ondia, baina hau da telita. Erronka potentia hau bukatzeko, eh? Bai. Egozilako arrautza badau, hartu biozu zigurozen eskuakin, eskumiakin edo eskerrakin, Bai. eta 30 segundu emungotzut, esku bakarrakin hau zuritzeko. Vale? Ankara Messi. Venga. Azuk esan, eh? Venga, 3, 2, 1... Hartu dau arrautza Mikel Linazi Isoro eskalatzaileak eskumako eskuarekin. Hasi da zuritzen, 6 segundu, 7, 8... Ondo zeiaz, ez da, Mikel? Bai, a ver. 12, 13, 14, eta... Denpora, ez denpora. 20 segundu. Nahiko ondo, ez? 20 segundu. Jateko dago. Musika ikatxo bateak, ozio aldi bakotzu. Bai. Urrengoa zai aukiko, eh? 20 segundo. 20 segundu, 20 irurogeita. 30 segundutan hau itxi, eh? Bueno, Mikel, habilidadia sekulakoa. Ikusi du, 20 segundutan arrautza zuritzeko gai izan zarela. Baina erronka honen bigarren partia injarra neurtzia, zure injarra neurtzia. Eskalatzaile bat, beso pelotak eta injarra bentzet eukiko zula seguroen hau. Bigarren erronka da, arrautza hau hartu biozu nahi dozun eskuakin, eskumiaz edo eskerraz, zuretzat erosuena dana, atz erakuslia goiko puntuan jarri, arrautzaren goiko puntuan, eta atz lodixa beheko puntuan. Eta beste 30 segundu ukiko dozu, injarra ariketa honekin, saiatzeko arrautza hau hausten. Vale. Azingo gara, 3, 2, 1, venga, hasi da! Segundu eta... Iru. Mikel, zer da hau. Injarra besobran. Hombre, putatza marretan eskala hori izan da. Bat koma zazpi. Mikel, baina, zukustez batek... Saldi potentzia. Kirolari batek ustezuk hain, dituko dauela erronka hau. Ez dakit, jendia zen bat arratzen da, no zela bian hau hauzi, baina... Boa, praka jarri ditut, garbi, Hau kameran agertzen da, bai, edo? Ya está, revueltua etxerako. Mosaritxa. Mikel, flipauta gelditu naiz. Injarra eta habilidade bisetan... Zailkapen bat inbi, urrengo gonbidatuekin. Bai, apunta oso denporak ez. 20 segundu lehenengoan, eta 1,7 segundutan bigarrena. Destroy. Bueno, oso gonbidatu jatorra izan zara, eta gure oparixea da, arrautza kajia zuretzat, hain ondo portetiatik, hain jatorra izateatik, eta zein gozu horrekin, Mikel? Boa, revuelto bat. Gaur justo igual soziara goiaz kuadriakuekin, así que igual onjuekin revuelto etxo bat, ondo etorriko di arrautzak. Ondo pasada zu? Bai, oso ondo. Zer pentsatzu esperientzia? Gustau jat, bai, azkenian, bueno, diferentia, ez? Eta kirolari baten beste ikuspuntu bat erakustia be oso politxa. Azkenian jendeak ikusteko bai, gauza asko itzen ditugula, eta gure bizitza daukaula, gure laguna, gure frikadak. Eta ez dakit, ni oso gustora egon naiz hemen, eta seguro datorren jendia bai oso gustora egongo dara, eta ondo pasatu den. Oso ondo, Mikel, placer bat izan da, gure osune arte. Bueno, venga, zikin eskua, baina. Eskerrik asko. Zuei. Match Podcasta. Kirolarien beste aldea.